kostuaz gain, kostu ekonomikoa duten ekintzez gain, garrantzia eman zaio ingurumenaren inguruan kezkatuta dauden herritarren foro bat sortzea. Foro honek pixkat herriaren kezkak eta herritarron kezkak eta garrak aztertuko dituzke eta urteetan zehar gauzatuko edo ingo litzatezkeen ekintza plana osatuko dute. Foroa izango litzateke pixkat hori bideratuko lukeena. 2013ko sensibilizazio kanpainei eman zaie garrantzia. Sensibilizazio kanpainak oso orokorrean planteatu dira, baina bai ikusten da alde batetik hondakinen gaia daukagula, Gipuzko osoan bueltaka dabilen gaina, badira 6 hilabete bilketa sistema bat implantatu zela, eta beharra ikusten da horri jarraipen bat egiteko eta horren balorazio bat egiteko. Hor dauden datuak ikusi, batik bat urtebetera iristen geranean, eta horren aurrean beharrezko balitz ekintza eta alternatiba desberdinak planteatzekoa. Sensibilizazio kanpaina horren barruan ere aire kalitatearen arazoa herrian daukagun, protxutasun baran daukagun kezka handi bat da, eta ikusten da horren gainean herritarrek informazioa behar dutela batetik, eta behin informazio hori daukatenean aurrera begirako pausoak finkatzea. Hori pixkat orokorrean izango litzateke, baina baita aipatu ziren lehendik egiten ziren ekintzak berreskuratzea, eta hor ikusi ditzazkezue erreka eguna, lehen egiten zen ekintzetako bat, berriz ere interesgarria litzateke da hori berreskuratzea, eta baita ere bizi dugun egoera ikusita, bigarren eskuko azokak bultzatzea, eta horren inguruan hausnarketa bat egitea.